Gaurko elkarrezketari emango diogu pasoa orain. Arratsaldeon, gaurkoan Jose Mari Iturralde idazlea edukiko dugu gurekin, bere azken liburua Jamaikako neska orkestera dator. Kaixo, Jose Mari, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ondo, eta zu? Oso ondo, primeran. Pres badina zaude, hasiko gara. Bai, nahi zuenean. Jamaikako neska esan bezala da zure azken liburua. Kontigo zu pixka bat, nondik nonakoak liburuaren argumentua. Bai. Bueno, Jamaikako neska, hasteko esan behar da, novela bat dela, eleberri bat, beraz, fikzioa da. Naiz eta bertan kontatzen diren gauza asko gertatuak diren, historikoak diren, baina ez da ahaztu behar fikzioa dela. Jamaikako neska protagonista neska bada, existitzen ez dena, ze askotan egun horietan nahi ez batean da bestean aurkezpena egiten, eta galtziat, existitzen da, benetakoa da. Bueno, novela da eta fikzioa da, beraz da nik asmatutako personai bat. Eta, neska honek, Jamaikako neska honek, bere bizitza kontatzen digu. Alde hortatik izango litzateke autobiografia beak kontatzen duenez, baina nola novela nik idatzi dieten da bere biografia, beraz. Liburuan barruan sartzen denak irakurriko du neska batek bere bizitza kontatzen dula, alde hortatik autobiografikoa litzateke, baina novela nik idatzi denez fikzioa da esan bezala. Orduan izango litzake nik idazten dut neska baten biografia, naiz eta beak kontatu autobiografia bezala. Historia asko daude tartean, eman dezagun 20 urte, 40 urte, ez da zehazki esaten zenbat irauten duen, 40 urte, 35 urte, bizitza kontatzen da, neska horrek kontatzen du jaiotzen danetik Jamaikan, gaur egun arte, ze novela gaur egun arte ailatzen da Euskal Herrian. Jamaika, Estatu Batuak, Mexiko, Argentina, Peru, Espainia, Frantzia, Belgika, Inglaterra, Holanda, eta eskenean Euskal Herria. Mundu erdia rekorritzen du, baina eskenean bukatzen da Euskal Herrian. Liburua irakurtzen duena jakingo du zergatik datorren Euskal Herrira, ni pixkat hemen aurreatuko dut, esango dut, bere aitona monak, familiaren erdia beraz, Euskaldun jatorrikoa dela, eta beste erdia holandarrak, holandesak. Jamaikako neskaren aita, Euskalduna, erbesteratua, arazo politikoak eta gora bera dela, Mexikoa aldein zun, han ezagutu neska holandar bat, hipismoen garaian erdi hippie boladai ziren, eta orduan handikan Jamaikara jun, eta han jaiotzen da gure protagonista Daphne. Gero ikusiko dugu gurasoak banandu indirela, separatu indirela, baina gure protagonista jaio da eta horrazten da bere novela. Esan duzun bezala, Jamaikan kokatzen duzu historia, baina beste hainbat herrialdetan ere bilatzen da Daphne, protagonistak, baina esan duzun bezala, beti Euskal Herrira bueltatzen da. Bai, hori azkenean, novelaren azkenean, bueltatzen da Euskal Herrira, eta ez hori bakarrik, pentsatzen du Euskal Herria gaur egun, etak abisatu duenean ja gehiago ez dula hilko, armak utziko dituela, iruditzen zaio Daphneri leku aproposa litzatekela Euskal Herria etortzeko, bertan instalatzeko, eta aldi berean bere arbasoen, bere aitona monen historiak eta berreskuratzeko. Orduan, naiz eta mundu erdia errekorrituta eskenean pensatzen du, Euskal Herria munduko puntu importantea eta garrantzitsua dela berarentzat eta kaso hemen geratuko dela bizitzen. Ez da lehen aldia Euskal Herriari buruz hitz egiten duzula zure bibliografian, eta horrengo honetan, garai baten idatzitako liburuak ikusita eta horrengoa pasa diren gauza guztiak ikusita, beste perspektibatekin landu duzu hemengo afera, liburu honetan? Bai, ez dakit, Euskal Herrian gauden euskal idazleok
ia gehienak esango nuke denak, azken finean Euskal Herriari buruz hitz egiten dugula, modu batea bestea, ezkea libratzen hortaz. Nik ere ia nire liburu guztiak, nire eleberriak, ipuin bildumak eta Euskal Herriarekin daukate lotura bat. Nik novela asko dauzkat idatzita, nun protagonistak Euskal Herritik kanpo kokatzen diren, bai Inglaterran, edo Errusian, edo Finlandian, edo Ameriketan, baina nolabaiteko lotura daukate Euskal Herriarekin, ez? Hemen aldea diferentzial izateke kasu honetan, gure protagonista naiz eta jatorriz euskalduna ez izan, kanpotik Euskal Herrira bueltatzen dela. Nire beste liburutan normalian protagonistak izatezien euskaldunak arrazoi batengatik o bestengatik kanpoa joatea behartuta daudenak. Esate bateako Jai Parkeko hizlaria protagonista euskaldun bat zan, Inglaterra, Londresea joaten dana eta bertan gehatzen dana, ez? Izua hemen gauza bera, protagonista euskalduna zan, baina arrazoi batengatiko bestengatik Errusiara eta gero Finlandiara joan beharra dauka, ezin du bueltatu eta han geratzen da. Justu hemen alderantzizko kasua ikusten da, ez? Kanpoan jaiotako neska bat, azkenian Euskal Herria etortzen da, hemengo girua ikusten du eta pentsatzen du egoki litzatekeela bea hemen instalatzea. Liburarekin pixkat jarraituz, novela hau, novela fiziozko novela da, baina egitura kuriosa da, zeren historio laburrak dira, denak interlazatuak, historia berearekin, badiru ez daukatela antza askorik, baina azken finean dago nola hilo konduktor bat, denak biltzen dituztena. Zer dela terabili duzu egitura mota hau? Bai, bueno, egitura da, alde batetik lehenago esan duten bezala autobiografia da, beraz dago ari bat, bizitzaren arila kontatzen du bere protagonistak, Dafnek, baina beste aldetik egiturai begiratuz esango genuke egitura dela poliedrikoa, alde edo faceta edo arpegi asko ditu, historia mordo bat dago, hemen lehengoan esaten un beste aurkezpen batean, Dafne hau dela gaur egungo Sherazade famatua, badakizu liburu klasiko hartan 1000 gau eta gau bat gehiago bazegoen errege bat, nun Sherazade emakumeura hartuzun, eta gauero, ohean, Sherazade kontatu behar zion historio bat. Eta historia bukatu ala, urrengo egoizian lepoa moztuko zion hile egingo zuen. Orduan, Sherazadek trikimailu bat asmatzen du, hasten da historia interesgarri bat kontatzen, eta orduan, bukaera iritsi baino lehen eten egiten du, urrengo egunean kontatzeko. Horrela beak bizitza salbatzezun, bere bizia salbatzezun, eta zeukan egun bat gehiago, eta urrengo egunean gauza bera bukatzezun bezperako historia, beste batekin hastezan, eta bukatu baino lehen, orduan nik halako egitura bat jarri diot novela honi, eta protagonista izango litzake gaur egungo Sherazade bat, ez bere bizia arriskuan dalako, baizik eta bere bizitza horrela izan dalako. Esan nahi dut, mundu erdian barrena ibili da, gauza asko ikusi ditu, gauza asko bizi izan ditu, gauza asko irakurri ditu, eta beak kontatu egiten du hori. Eta benetako Sherazade liburu hartan etzan mugitzen palaziotikan, eta mundu osoko historia kontatzen zituen. Hau da gusto alderantzizkoa. Hau mundu erdian mugitu da eta bere historiak kontatzen ditu. Horrek aitzakia ematen dit, zuk esan duzun bezala, historia asko kontatzeko danak daude besteekin kateatuta, eta beste ariketa bat egin dut literarioa, nun kontatu ditudan historia mordo bat, baina oso diferenteak. Hartzen duzu liburua eta parte batean ematen du novela dela erdi intriga, misterio, poliziakoa. Beste tarte batean dago abenturazko historia mordo bat, beste batean dago amodio, erdi romantiko, erdi romantzeekin lotutako historia bat. Gero badago, Euskal Herrira iristen ari den neurrian
hemengo egoeraren kritika zorrotz bat, azken urteak nolakoak izan dien, nola dan gaurko egoera, orduan ikuspegi soziologiko eta politiko bat edo dago, eta hori guzti hori, hasieran esan dut hau dela fikzioa, da novela bat. Ez da teorizazio filosofiko bat, historiko bat, dana da historiokin, fikzioarekin lotutako arila. Zure beste horretan dauden elementuak ere ipinituzu novela honetan, edo beste zerbait guztiz desberdina egin duzu honetan? Bueno, egilea ni naiz liburu guztietan, orduan zerbait antzekoa edo egongo da, ez? Hemen gauza diferenteak izan dira alde batetik egin detela apostu bat historiak kontatzeko errebindikazio hori, ez? Azken finean idazleok historia kontatzen ditugu, eta nire gogoan izan dut Graham Greene edo Hemingway edo Somerset Maugham olako idazle handiak historia kontatzen zituzten, ez? Orduan esan dut, bueno, nik hemen kontatuko dut historia mordo bat, orduan da fikzioaren historia kontatzen aldeko errebindikazio bat. Agian beste aurreko liburuetan ez zeonaen beste horrelakorik, ez? Eta gero, bigarrena izan da, nola esan, protagonistanik apustu txikiak egiten dizkiot, erronka jartzen dizkiot nire buruari, protagonista da emakume bat. Biztan da ni ez naizela emakumea, ez da, orduan, idazleok askotan alakoarik eta ausartak egiten ditugu, esan dut, bueno, egingo novela bat, protagonista emakume bat izango da, hasieratik bukaeraraino, ia nola ateratzen naizen erronka honetatik, ea lortzen deten, ea zer gertatzen den. Orduan alde horretatik, erronka jarri dizkiot nire buruari eta gustu aritu naiz esperimentu horiekin. Kontatu duguzun guztia ikusita, zin esango zenuke dela novelaren gai nagusia edo gai nagusiak? Bai, bueno, lehenago esan dut pixkat hau da poliedrikoa, ez da gai bakar bat, ez gai asko ikutu ditut, bai ukitu politikoa, ukitu soziologikoa, ohituran ukitua, nola bizi garan, nola dagoen egoera Euskal Herrian, ez da gai bat, hemen novela hontan tratatuko dut emakumearen zapalkuntza, nola emakumeak dauden gaur egun zapalduta, edo nola munduan dagoen, gure giroan dagoen injustizia, o pobrezia, ez. Aurpegi asko ditu, poliedrikoa da, eta gai asko jorratzen ditut, eta orduan alde hortatik ez duk esango novela hontako gaia hau da, ez. Gai asko daude, sakonago edo arinago tratatuta. Novela hau idazteko bideiaren bat egin duzu inspiratzeko, ez dakit Jamaikara edo Estorrietara? Bueno, nik normalean asko viajatzen dut, gustatzen zaidan eta hemen ibiltzea, eta hemen azaltzen dien leku asko ezagutu ditut aldez aurretik, eta niri hori gustatzen zait pixkat novelaren preparazioa, alde ona dugu, bueno, nire kasuan behintzat idazleo, ze idaztea zudakizu oso ofizio bakartia da, ordu asko sartu behar dituzu zure etxean bakarrik. Orduan, nire gustatzen zait aldez aurretik prestatzea ondo, baina leku eta junda han pixkat egon, giroa ezagutu, eta orduan esango genuke idatzi baino lehen hartutako oporrak izaten direla, ez? Orduan saiatzen naiz leku bat aipatzen detenean, gustatzen zait leku hori ondo ezagutzea, bai. Oso ondo. Novelan esperientzia edo anedota pertsonalen bat ipini duzu hor tarteka ezkutatuta? Bai, asko. Nik uste idazleok liburu bat idazten dugunean erdia izaten da guk asmatutakoa, eta beste erdia izaten da guk ikusitakoa, guk irakurritakoa beste nonbait, guri kontatu dizkiguten gauzak, guri gertatutakoak, orduan anekdota asko eta historio asko, naiz eta protagonista emakumea izan, niri gertatutakoak dira. Ikusiko dugu zein den fikzio eta zein ez, asmatzen ditugun. Hori da. 3 urte pasa dituzu novela hau idazteko, denboratxo izan duzu. Bai. Orduan esan dezakezu patxadaz idaztea gustatzen zaizula?
Bai, hori alde batetik, olako nobelak egitea bere denbora eskatzen du, patxadaz prestatu behar da, patxadaz idatzi behar da, baina dena dela aldi berean, hau da proiektu nagusia, ez da esan dezagun, baina aldi berean beste gauza batzuk ere egiten dituzu. Nik normalean aurrentzako eta helduentzako idazten dut, gaztentzako ere bai beste novela bat. Tartean, 3 urte hauetan, gaztentzako novela bat atera dut, gero indete Bernardo Atxagak eta biok atera dugu guain dela urte bete eskaz Pio Barojari buruzko liburu bat, hor dago deitzen dana, hor dago, euskeraz eta gazteleraz dagoelako. Eta tartean egiten dituten beste gauza hitzaldiak eman, gero tailer literarioak edo literatur lantegiak ere ematen ditut. Orduan, ideia nagusia daukazu fokalizatuta novela hontan, ez? 3 urte, baina tarteka beste gauza batzuk ere egiten dituzu, nire kasuan behintzat bai. Normalean, esaldi pare bat edo paraforen bat idaztea gustatzen zaizu edo horri puskatxo bat? Bueno, ni nahiko obsesiboa naiz horrekin, ni egun guztian hau bueltaka honekin oharrak hartzen, apunteak hartzen, naiz eta egun batian ez idatzi ezer haizea pentsatzen atzo ze idatzi zendun, hori nola aldatu, ez du personaje hau hemen kokatu dut, baina kenduko banu eta beste kapitulotan jarri ez dakize, egunero zaude horrekin bueltaka, ez? Neri normalean gustatzen zait egunero zertxo baiti idaztea, eta ez baldin bada idatzi, bezperan edo aurrean egindakoak errepasatu, aldatu, pentsatu beste aukerak, beti gaude bueltaka horrekin, ez dugu deskansatzen, ni behintzat ez. Bai, azaldu duzun nola tartean, proiektuak ere izan dituzun, novela hau idazten ari zinen bitartean, orain ja novela idatzita daukazu, aurkeztu duzu, ja liburutegitan dago. Beste proiekturen badaukazu tartean edo orain deskantzatzea pentsatzen? Oaintze bertan, oian deskompresio fase batea jatzatzea, baizu lurra ikutxu, eta zaude guain ez daukat bakarrik liburua aurkeztu, han hemen hotxe egiten diate juteko hitz egitea edo hitzalde bat edo beste ematea, jute naiz, baina oaintze bertan, inberduzu ni behintzat denbora bat behar dut, deskompresio hori egiteko eta buruan euskan honi buruzko apunte guztiak kentzeko, alde batea uzteko, dana ustu eta berriz hasiko. Ez dakitu handikan noiz hasiko naizen, ez daukate zer buruan, batean etorriko dan, beti hartzen duzu apunteak, dauzkat kuadernoak beteta apunteekin, baina handik ez daukate zer buruan. Ja, pixkat amaitzeko, etorkizunari begira eta zure karrerako liburu guztiak aztertuta, badago estilo edo generoen bat daukazuna hor buruan esan duzuna. Kontxo, igual honelako liburu bat egin nahiko nuke, ez dakit misteriozko bat, fikzio, fantasia edo... Bueno, beti nago pensatzen eta apunte asko dauzkat, ia noiz hasiko naizen nolabaiteko memoria moduko liburu bat, hemen gauza asko gertatu dira, urte asko pasa dira, hasi ginen ja gu behintzat gure belaunaldikoak hasi ginen ja 40 urte edo gehiago pasa dira idazten hasi ginenetik, gauza asko pasa dira, orduan ia hasiko oten naizen edo memoria liburu bat, erdi autobiografikoa edo erabat autobiografikoa idazten, apunteak eta badauzkat ez, baina beti bezatzen, handikan gazteatzea, bezatzen dut, nire buruari izaten dut, handi gaztea aiz, eta utzi proiektu hori ez dakit 5 urte barruako, edo hor nabil, baina handikan ez dakit ezer, ez daukez seguru ezer erabakita. Bueno, denborak ikusiko du baina nola proiektu honek martxan jartzen den, edo ez? Bai, ikusiko dugu, denborak esango du. Bai, Jose Mari, mila esker etortzeagatik eta gure etortzeagatik, eta zorte hon liburu honekin. Eskerrik asko, zuei deitzeagatik eta ondo segi. Eskerrik asko. Mila esker.
Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik eta orain, esan bezala, musika on programarekin utziko zaituztegu kontzertu bat disfrutatzeko. Mila esker. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.